Iñaki Martínez de Luna Gasteizen, jaiosan, 1950ean. Euskal soziologoa da, soziologian doktorea Deustuko Unibertsitatean, eta ia 40 urtean garrantzi handiko ikerketak egin dauz. Batetik, Euskara biziberritzeko prozesuaren ezagutza zientifikoan sakontzeko, eta bestetik Euskal gizarte realitatea aztertzeko. Ikerketa horrek erakunde hauetan garatu dauz. Eusko ikaskuntzan, Euskaltzaindian, Eusko Jaurlaritzaren prospekzio soziologikoko kabinetean, Euskal Herriko Unibertsitatean, Garabiden edo soziolinguistika klusterrean. Bada sariak hartutakoa bebai, besteak beste 2023an Manuel Lekona saria irabazi eban. Eta urte bat lehenago, Anton Abadia saria emon eutzon Gipuzkoako Foru Aldundiak Martínez de Lunak berak sustatzen duen Garabide alkarteari. Ez da titulo gatsa, baina galdera egitea gatsa ez talako, dakarkiguna bere ponentzian. Ahalduntzea, zergatik, zertarako, zelan. Euskaldunak ahaldunak izan ezkero, bere buruaren jabe izango dira. Ekintzara bideratzeko ahaltzuak eta holan, gai izango dira egoera aldatu eta dauki esan interesak era aske eta arduratzean kudeatzeko. Horretarako beharrezkoak diran edukin linguistiko edo soziolinguistikoen transmisio egokia eta osoa egitea beharrezkoa da. Asmo horregaz, hizkuntza sozializazioaren bitartez, jaso ohi diran gaitasuna, atxikimendua eta simbolismoa ezik eta soziolinguistikoa behar dau hiztunak. Eta euskerearen errelatoa eta bizibarritzearen nondik norakoak horren parte dira. Iñaki, gure dozunean. Eskerrik asko. Bueno, placer handia da, hainbat ezagun, lagun eta giro bereko jendearen artean izatea, baina plazerrarekin batera beldurra ere, bai. Gonbidatua izan nintzenean, eta ze kontatuko diot nik jende honi, askotan nik baino desente gehiago dakite, eta ez da. Orduan, bueno, zalantxa horiekin eta zerbait prestatu nun, eta nik gaur egun dauzkadan kezka edo ikuspegietatik hitz egingo dizuet, ez da? Ia zerbaiteterako balio duen. Alduntzea, zergatik, zertarako, nola. Bloketxo hauek landuko ditugu, Euskaldunak ahaldundu nola, aroaren proposamenak, eta komunikazioa edapena garatzeko proposamena. Euskaldunak ahaldundu definizioan argi gelditzen da, ahalduntzeak zer esan nahi duen besteak beste, beren buruaren jabe izateko bidea, eta zertarako ahaldundu ekintzetara bideratzeko, ahaltsu bihurtuz, eta egoera aldatu, interesak kudiatu ditzan, bere interesak, bere kezkak, bere. Bueno, orduan, Euskaldun ahaldundua da aurrera egiteko gogoa eta jakituria, prestasuna dauzkana, ez da? Aroak zer esaten duen honen inguruan? Aroa da, ongi dakizuenez, Euskara indarberritzeko eta Euskaldunok ahalduntzeko marko estrategikoa. Eta zuetako gehienek ondo dakizuenez, hor adostasunean oinarritzen den elkarlanerako marko teoriko praktikoa. 7 ardatz estrategiko, 14 erronka, hainbat lanildo eta ekimen. Baina ez da rezeta itxi bat, baizik eta norberak, bere baldintza, bere aukeren, bere egoeraren arabera moldatu eta garatu beharrekoak. Hemen daukazue eskema bat, hoe guztiak islatuta, erdigunean kokatuta daude, justu euskararen muina direnak, jarrerak, motivazioak, ezagutza gaitasuna, erabilera, elkarreragina, goien gobernantza guztia nola kudiatu, eta zentzu hortan elkarlana, lankidetza da azpimarratzen dena,
Gero badago beste arlo bat, ikerketa, sistematizazioa, ezinbestekoa da, gaur egun, ikerkuntzak leku handia hartu du, ja euskararen bueltan ere, eta hortik ekarpen oso baliotsuak egiten dira, ezta? Komunikazioa edapena eta berrikuntza. Berrikuntza da, garatu gabe gelditu zen ardatz estrategikoetako bat. Berrikuntza ezin baita aldez aurretik ikusi. Neurriak hartu aldira berrikuntza bultzatzeko eta beste, baina berrikuntzak nondik nora joko duen aurre ikustea oso zaila, ezta. Bueno, nik hemen azpimarratuko ditudanak dira berdez dauden horiek, batez ere komunikazioa edapena. Erabilera elkarrera gina horretan, aroak badauka erronka hau euskara eguneroko bizitzan eroso erabiltzeko berari asko estrategiak garatu. Eguneroko bizitzan eroso erabiltzeko. Euskaldun ahaldunduak egoera hortan aurkitu behar dute beraien burua, ezta? Gero lanildoan euskararen babesguneak indartu eta berriak sortu. Behin eta berriz azpimarratzen ditugun babesgunen premiak eta alakoak, ezta? Alakori gabe batez ere zonalde ez oso euskaldunetan erabilera zaila, ezta? Eta, bueno, 10 ekimen, eta beste 3 lanildo badauzka, horri lotuta, neurri handian, baina jauzi egin dezagun ezagutza gaitasunera. Hor ere, alduntzearekin lotuta dauden 4 erronkak azpimarratzen dira. Euskararen eta euskal kulturaren transmisioa. Euskara erakatsi eta ikasteko aukerak indartu eta berriak sortu. Transmisioa. Euskarara hurbiltzen diren atzerritarrak, jatorriko herritarren kopurua handitu. Gure bizilagun berriak euskararen mundura erakarri. Euskararen ezagutza orokortzeko bidean, erreztasunari, beraria zerreparatu. Gaitasun erlatiboa tartean. Beti, edo askotan ahaztu izan zaigun dimentsio edo utxune bat delako. Bueno, gero jarrerak motivazioak. Euskararen aldeko jarrera areagotu eta hiztunen alduntzean, hizkuntza ohituretan eta portaeratan eragin. Jarrera eta alduntzea. Aldeko jarrera eta aldundua sentitzea. Euskarari eta euskal komunitateari buruzko pertzepzio positiboa eta ikusgarritasuna handitu. Bueno, pertzepzio negatiboa izan ezkero, ezinezkoa da motibatzea. Orduan, alduntzeari begira premiazkoak diren ikuspegiak azpimarratzen dira. Komunikazioa edapena. Eta honetan zentratuko naiz. Erronkak. Ardatz estrategikoetako lanildo bakoitzak dituen xede taldeak identifikatu eta bakoitzarentzat egokia den komunikazio estrategia aplikatu. Hau komunikazio estrategia osoa, ezta? Ez da lanildorik edo ekimenik proposatzen. Hau nolabait garatu, pentsatu, landu beharreko zea da, ezta? Eta goazen horretara iruzkin batzuk, proposamen batzuk botatzera, ezta? Nola garatu komunikazio edapen ardatz hori? Hemen aipatuko ditugu gizarte praktikak ulertzea, ezik eta soziolinguistikoa, aktibaziorako zenbait eskarmentu, ezta? Gizarte praktikak ulertzea. Hau, bueno, takit oso barneratuta ote dugun, baina konturatu behar dugu gertakariak
dimentsio objektiboa dela gure egunerokoan, eta horrekin batera dijoazela diskurtsoak dimentsio subjektiboa. Nola interpretatzen ditugu gertakaera horiek. Beti adibide xume tonto bat jartzen dut. Marzianito bat lurrera etorrita eta jende erretzailea ikusiko balu esango luke. Batzuk zailtasuna dauzkate lurrako atmosferarekin eta behar dute konpentsatu. Saiozue erretzaile bati aber hori egia ote den. Goizeko lehenengo zigarroa, edo ez dakiz zer. Percepzioak ez da. Eta karo hori bi dimentsioiek osatzen dute gizarte praktikak. Eta euskara gizarte praktika bat da. Euskara ez da hizkuntza bat hor abstrakton dagoena. Euskararen inguruan egon dira diskurtsoa, planteamentuak, gaur egun kasu askotan bestelakoak diren diskurtsoa, planteamentuak ere badaude, eta horiek guztiak kontuan hartu behar dira, komunikazioa edapena garatzerakoan. Heziketa soziolinguistikoa aipatzen zuen beharrezkoa dela, ezta? Euskalgintza oso potentea da, indartsua da, oso prestatua, jabide luzea, eskarmentu handia daukana, baina euskalgintzatik harago zer. Hori da nire betiko kezka, azken urteotako kezka. Badaude euskaltzaleak, semeala ez dakin nola bidali, eta beste norbera implikatu ez, eta gainera percepzio orokortua da, euskara ari da, euskara badoa, ja ume guztia dakite euskaraz. Lehen aipatzen genuen gaitasun erlatiboaren berririk ez daukate. Eta ume guzti horien euskararen ezagutza den bezalakoa da, ezta? Idearik ez, hizkuntza sozializazioaren ikuspegia importantea da, batez ere sozializazioa prozesu informal baten bitartez barneratzen dela, ezta? Hori Paulak oso ondo landu du hemen publikoaren artean dauen ere, eta prozesu informala batez ere. Gaur egun hezkuntza sistemaren bitartez sozializazioa mugatua da, prozesu formaletara ez esklusiboki, baina batez ere prozesu formaletan oinarrituta, fizika hitz egiteko gai dira, baina lagun bati esateko hau kul da, nola koño, hori euskeraz esaten den, edo ez dugun esaten, edo eguneroko hitzjari hori falta egiten zaio, eta orduan zaila egiten da egunerokoan baliatzea hizkuntza horretaz, ezta. Kultura, jokabideak, portaerak barneratzen dira sozializazio batez ere informalaren bitartez, hau azken finean da Txepetxek transmisio naturala esaten zuena, ezta. Eta gaur egun nagusitzen dena da transmisio kulturala, Txepetxen hitzetan, ezta? Eta mugatu alde hortatik. Orduan, honen berririk ez daukate. Eta guraso askok eta asko, seme alabe oso ondo dakite euskaraz. Ez da egia. Sozializazioaren ikuspegia, prozeso kognitiboa, korpusa eta estatusa, ez bakarrik hizkuntzaren korpusa baita ere, nolako egoera dagoen hizkuntza hori, bai bertan, bai ikuspegi global batetik, beste hizkuntza askoren artean non eta ez da, idearik ez dauka jendeak. Identifikazio prozesua bai, baina eskoletan adibidez askotan identifikatzen da bakarrik asignaturekin, edo notekin, edo maisu maistren portaera, eta beraien lana txalogarria izaten da gehienetan, baina zea formaletan, familiak lagunek eta sortzen duten identifikazio hori
askotan ez da erresa eskolaren bitartez sortzeko, ez da. Prozesu afektiboa gure hizkuntza, gure hizkuntza etxen beste bat egiten dugu, lagun artean beste bat egiten dugu, gure hori zer da. Orduan mugatua euskaldun aldunduak lortzeko eduki sendoak eta aldekoak behar dira. Baina beti izango dugu hau ere mugan, ez da? Deno gara edo elebidun edo eleanistun. Orduan, sozializazio osoa eta sendoa izanik ere, jabetu behar dugu, jendeak jakin behar du, beste hizkuntzen aldeko hautua egitea oso erreza dugula. Jendea ez da konstiente. Heziketa soziolinguistikoa euskararen bizi berritzea eta hartu nun Jurrebasoren grafiko hau, lehen hizkuntzaren bilakaera, ez da? Eta hau niretzat izugarri polita da, bai, hauxe, hemen, bueno, aurreko mendearen hasiera, eta hemen da 60-70ko hamarkadak. Ordura arte, familia bidezko transmisioa, zer egin bat hori zen transmisio mota bakarra, berantza, aldaketa eta gorantzazi, eta gero ja hor gora berak, ez da? Mende honen hasieratiko gaur arte, bueno, jendeak badauka irudi honen berririk, beitu euskara nora zijoan, eta beitu ze alegin egin ziren, beitu ze norabide aldaketa lortu zen, eta orain zeari da gertatzen. Nik uste hau jende askok ezagutu beharko lukela. Pentsarazi behar dugula. Euskararen egoeraz, bilakaeraz, zergatik nola lortu zen hori, gaina frankismo bukaeran, oraindik gaurko parametro politiko-juridikoetara iritsi gabe gendela, ez da? Bueno, niretzat hori behar da. Zenbat hizkuntza daude munduan? Eta Europan idearik ez. UNESCOk zer dio munduan dauden hizkuntzen inguruan? 500-600 batek daukatela aitortza instituzional bat, ia erdia desagertzeko arriskuan dagoela, eta euskara egoera zaurgarrian dagoela. Jendeak badaki. Igual euskal txaleek entzuna daukate zerbait, desde luego gizartaren gehiengoak idearik ez. Zergatik dira hizkuntza batzuk indartsuak eta beste batzuk aulak. Suarezek garai batean esan zuena, Suarez Espainiako burua, ez da? Euskarak ez du balio fizikariak azteko. Arrazoiak dira politikoak, arrazoiak dira globalizazioa, arrazoiak dira demografikoak, sozioekonomikoak, boterea beti tartean dago. Jendea ez da honetaz konturatzen. Eta jakin beharko luke zergatik dagoen hizkuntza bat dagoen egoeran. Horren ondorioz, alako eragina jasan ezkero, sentimentu negatiboak, estimarik eza, baina ondo ezagutu gabe zergatik den. Eske gure hizkuntzak ez du balio hori, ni gazte nintzela, familia euskaldun askok hori esaten zuten oraindik ere, ezta? Zergatik UNESCO hartu du ardura izendapen batzuk urtetan eta Europak zer, aberastasun kulturalain bat hizkuntzak eta elkar ulertzeko zailtasuna bai, baina orduan plurilinguismoa, hizkuntza bat baino gehiago jakitearen garrantzia eta bueno, aberasteko, Europako identitatea gordetzeko eta beste, ezta. Hizkuntza eskubideen adierazpen unibertsala, Europako gutuna, zergatik hau guztia, jendeak ez du ezagutzen.
Eta orduan, motivaziotara egingo genuke saltu, nola bultzatu euskararen aldeko zeak, betiko motivazioak dira simbolismoa, gure hizkuntza, lehen hizkuntza zaharra, ez dakiz zer, afektibotasuna, pragmatismoa lanerako laguntzen dizu, eta beste, eta gero badaude gaur egun ondare unibertsalaren zaintza, importantea, hizkuntza ekologiaren ikuspegia, eta hau nik uste jende guztiak ulertzen dula. Landaretxo baten galeraz keskatzen bagara, zergatik ez gara keskatuko, altxor kultural eta identitario baten galderaz. Are gehiago, galeraz, are gehiago hori gurea bada. Eta gu baino bere defentsarako zaila. Eta gero dago eskubideen errespetuarena, noski. Hori ere aipatu egin behar da eta aintzat hartu behar da. Eta jomuga litzateke UNESCOk daukan helburua, hizkuntza zaurgarrien multzotik euskara ateratzea. Hori transmititu beharko genuke ere. Ziurtatu behar da euskararen etorkizuna. Eta horretarako neurriak eta beste. Gero halako zoro batzuk edo zizka-mizka bezala hartu ditu denak. Eskarmentu puntualak, hor badaude hainbat ekimen emankorrak zuen eskutik, zuei esker askotan bultzatuak eta garatuak, eta horiek zergatik ez dira biltzen fondo batean, base batean. Eta gure herrian egin nahi dugu zer, baldago alakorik, goazen fondo horretara begiratu, identifikatu, hau egokia izan daiteke. Nola egin zen, nola bideratu zen, ze muga, ze baldintzak, ez polbora asmatu gure aldetik eta herri bakoitzean edo zea bakoitzean. Beste bat, aktibazio sozialerako hainbat gako. Adibidez, Cesar Martínez, Amaia Balda eta Emanuel Larrea eta badira nor, hauek aipatzen zituzten baldintza batzuk hizkuntza aktibaziorako. Halakoak kontuan hartu behar dira, daukagu denbora gainezka, orduan ez ditut irakurreko, hau errez aurkitzen duzue egunetan. Eta gero badago, eta deigarri egin zitzaidan Kike Amonarrizek egindako elkarrizketa horietan tiruaren berbak, uste dut berriz egitera doazela, por cierto. Horretan, coach batek esaten zuen, egiten zuen, aplikatzen zuen metodologia hau euskara bultzatze aldera. Zer nahi duzu euskararentzat, pentsa erasi pertsonari? Zer nahi duzu? Nahi horretan, zer dago zure esku eta zer ez? Zein pausoak emango zenituzke horretarako? Baduzu baliabide nahikorik, eta bestela nola bilatu? Noiz helduko zara helburu horretara? Zer egingo zenuke ezberdin, ez orain arte bezala, helburu horretara iristeko? Dago eta, gidatua, eta nik uste aplikagarria. Halako adibideak dauzkagu barra euskararen buelta artikulua, edukiak, eta jorratu behar ditugu alakoak eta aurrera egin alizateko. Hori da niri bururatzen zaidana euskaldunak ahalduntzeko. Pentsatu, taldeka, bilatu materialak, bilatu pertsonak, niri orain enpresa batetik deitu didate adibidez. Zegin dezakegu enpresan, ze badaukagu euskara batzordea, badaukagu hizkuntza politika, baina, zer, halako materialetatik tira eginez, zaiatuko gara. Eskerrik asko. Txalo, bero bat mesedez, Iñaki Martínez entzat. Gogoratu, galderak egiteko modua badaukagula zumen bidez etxean dagozan entzat, eta hemen aurrez agozienak
berba eta berba entzun zaituet kafea entzun bitartean, badakit berbetan badakizuela beraz, baten batek galderarik badeko ontxe da momentua, bai, beste lan be, barriro ikusten zuen, gai jartzaile biherra egiteko ez dago tezelako problemarik, eta Iñaki, nik esango neuke, sentimendu negatiboen edo diagnostiko negatiboa dala oro arregin dozuna. Izte maldin madostazu lan esaten, da badaukaguz gurasoak pentsetan dabenak euskaraz dakiela euren umeak eta ez dakiela. Ume horrek ez dira gai esan gura dabena esateko, ez dakie cool edo eskul edo tal. Kolektibotasunean indefinizio handia dago, ze gure esaten dabe eta ez dakie gure hori norena dan edo zer dan. Diagnostikoa oso larria danean, txokeko tratamentua gomendatzen dute normalnean. Ez dakit medikuntzan inoz ikusitasun zeure burua, baina zein da txokeko tratamendu hori? Nik eraukat barita magikorik. Nik uste etorkizuna denon eskuetan dagoela. Baina etorkizunaren aukerez eta arriskoez jabetzeko ezagutza behar da eta pentsatu behar da. Nik ez dut euskararen bilakaeraren egoeraren inguruko irakurketa negatiborik egiten. Nik egiten du positiboa, baina, karo, alduntzeaz eta itxeiten badugu, orduan erreparatu behar dugu auleziei, ez da. Baina horiek bideratzeko hor jarritako grafikoa. Nolako bilakaera zegoen duela markada batzuk, eta huelta eman ahal izan genion, eta baldintzak ezien gaur egungoak baino beak. Hor aldatzen zen gauza bakarra da, gizartearen astintzea. Garai horietan kezka zegoen, kasu batzutan nire ustez euskaren aldeko kezka, beste batzutan frankismoaren kontrako jarrera. Eta orduan Frankok baztertzen zuen guztiaren alde egiteko joera zegoen. Orain mundu mailan dauden euskararentzako mehatxuak begibistan jarrita, behitu, guk gure belaunaldiak ez badu euskara behar bezala transmititzen eta erabiltzen, eta Josean Arza hitzak tartean, ez da? Gu geuk ez badugu hori egiten, guk hilko dugu euskara. Horrela, nire belaunaldiak oraindik ez du denborarik izango, horretarako zuen belaunaldiak hilko du euskara. Jendeari saio batzutan gauza batzu botata eta arrazoi duzu dana negatiboan jarrita, ez? Nik irakurketa positiboa egiten dut eta nik uste hori ere transmititu behar da. Ondo azan duzunez, garabiden ibiltzen naiz, eta beste komunitateetatik etortzen zaizkigun guztiek, esaten dute bizitatzen dituzten ekimen guztitan, baina hau ere egin duzue. Eta horrek auspotzen du gure interesa, gure arrotasuna, eta hori ere transmititu behar da. Ni aurreko urtean borrokan nintzen, kanpotik etortzen zaizkigun pertsona horiek, erdal edabideetan, hemen bizi izandako esperientziaren bueltan, beraien iritzea eman dezaten. Hori lortu beharko genuke. Kanpoko batzuk, ona etorri, gaina batzutan etortzen dira deigarria painduta, ez da beraien arropakin, eta edabideetan erderaz, erdaldunentzat, eta hemen egiten ari den lana euskaren alde zoragarria da, eta lortu izan dena, eta ze bultzada, eta ze meritu, eta hori jendeak entzutea. Horrengoz, zu entzun zaitugu, eskerrik asko da txalo zaparra bat mesedez, Iñaki Martínez de Lunarentzat,